Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan kalkulatzen den hiru funtzioen arteko eremuaren azalera. Bai? Orduan, hiru funtzioen arteko eremuaren azalera kalkulatu ahal izateko lehenengo eta behin beharrezkoa da hiru funtzio horien grafikoa egitea. Bai? Orduan, hemen ditugu hiru funtzioak irudikatuta, ix funtzioa izango litzateke funtzio konstante bat, orduan zuzen horizontal baten bidez irudikatzen da, eta gero beste bi funtzio hauek, gx eta fx funtzioak parabolak izango lirateke. Orduan egin duguna izan da, bakoitzerako bere erpina kalkulatu eta gero balio taula bat egin. Bai? Orduan fx funtzioa duzu hemen urdinez margostuta eta gx funtzioa horiz margostuta. Orduan, orain ikusi behar dugu zein dan funtzioek osatzen daben eremu itzia. Eta eremu hori izango litzateke hau. Bale? Orduan, hau da guk kalkulatu behar dugun azalera. Bai? Orduan, azalera hau kalkulatzeko lehenengo eta behin ikusi behar ditugu edo kalkulatu behar ditugu funtzioen arteko ebaketa puntuak. Begira, hemen funtzioen arteko 4 ebaketa puntu ikusten ditut. Alde batetik hau izango litzateke lehenengoa, hemen dago beste bat, 3. hemen eta hemen egongo litzateke 4. Bai? Hau da, ebaketa puntuei buruz hitz egiten dudanean ez nago esaten ardatzekiko ebaketa puntuak, baizik eta funtzioen arteko ebaketa puntuak. Orduan, 4 ebaketa puntu ditugunez, A, B, C eta D, honek esan nahi du 3 eremu izango ditudala, 3 eremuren azalera kalkulatu beharko dodala. Bai? Marraztuko ditut gutxi gora bera eremuak morez, lehenengo eremua joango litzateke atik bera, hau izango litzateke lehenengo eremua, bigarren eremua izango litzateke, momentu bat, betik zera eta 3. Zetik dera, hau izango litzateke 3. eremua. Orduan, egingo duguna izango da, joango gara banan-banan eremu bakoitzaren azalera kalkulatzen eta azkenean gehitu egingo ditugu azalera guztiak. Lehenengo pausua izango da ebaketa puntuak kalkulatzea. Orduan, hasiko gara A puntuak kalkulatzen, bai? A puntuak kalkulatzeko egin behar duguna da fx funtzioa eta ix funtzioa berdin du, bai? Orduan, fx funtzioa x berbi, berdin ix funtzioa dela bi. Orduan, hau ebatzi egiten dugu eta orduan honek ematen digu xen balioa izan behar dela plus minus errobi. Hau normala da, bai? Hau da, bi balio artera ditugu, baina eske fx funtzioa eta ix funtzioa bi ebaketa puntu dituzte. Orduan, begira, orain kalkulatu ditugun ebaketa puntuak izan dira A eta D. Bai? Orduan, Aren balioa izango da minus errobi eta Dren balioa izango da plus errobi. Orain ikusiko dugu zelan kalkulatzen ditugun B eta C puntuak, bai? B eta C puntuak dira gx eta fx funtzioen arteko ebaketa puntuak. Orduan, bi puntu hauek lortzeko egin behar duguna da gx eta fx funtzioak berdindu. Beraz, planteatuko dugu x berbi berdin batken x berbi. Bai? Hau ebatzi egiten badugu minus x berbi beste aldera pasatzen dugu eta orduan geratzen zaigu 2x berbi berdin bat. Orduan, x berbi berdin bat zati bi, beraz, x berdin erro bat zati bi. Hau horrela utzi dezakegu edo bestela arrazionalizatu egiten badugu, geratuko litzaiguke erro bi zati bi. Baina hori bai, plus minus, bai? Ahaztu egin dut hemen ere jartzea, hor dago, plus minus, bai? Claro, esan dugun bezala, bi ebaketa puntu dituzte bi funtzio honek, bai? Orduan, beren balioa izango litzateke minus erro bi zati bi, eta zeren balioa izango litzateke plus erro bi zati bi, bai? Orain eremuen azalera kalkulatuko ditugu, bai? Orduan lehenengo eta behin hasiko gara lehenengo eremutik, bai? Lehenengo eremu honetan zer gertatzen da? Kalkulatu behar dugu ix eta fx euren artean sortzen daben eremuaren azalera, bai? Eremu hau doa A puntutik B puntura. Orduan, eremu honen azalera kalkulatzeko egingo duguna izango da, bi funtzio hauen arteko kenduraren integral mugatua atik bera, bai? Orduan, egingo dugun lehenengo gauza izango da, bi funtzio horien arteko kendura kalkulatuko dugu. Orduan, izango litzateke hx deituko deutzagu, bale? Kendurari. Izango litzateke ix ken
fx, bai? Zergaitik egiten dut ix ken fx, ix funtzioa gainetik dagoelako, bai? Orduan ix funtzioaren asalerari kenduko deutzagu fx funtzioarena, horregaitik egiten dugu i ken f, bai? F ken i egiten badu norbaitek, ez litzateke zertxore gertatuko, kontua da azkenean integral mugatua negatiboa emango duela, eta badakigu asalera baten kalkulua egiten gaudenez, positibora pasatu behar dugula, baina besterik ez, bale? Ez deko garrantziarik. Orduan, ix ken fx egiten badugu, geratuko zaigu bi ken x berbi. Orduan, lehenengo eremuaren asalera kalkulatzeko, jarriko dugu horrela, a bat, egin behar dugu. Bi ken x berbiren integral mugatua, a eta b artean. Hau da, minus errobitik, minus errobi eta minus errobi zati bi balioen artean. Beno, eta emaitza izango da, 5 errobi zati 12 unitate karratu. Hau izango da lehenengo eremuaren asalera. Orain, kalkulatuko dugu bigarren eremuaren asalera. Bueno, bigarren eremua izango litzateke erdiko eremu hau. Eta ikusten duzuen bezala, erdiko eremu hau mugatuta dago alde batetik ix funtzioagatik eta beste alde batetik gx funtzioagatik. Orduan orain egin beharko dugun kenketa izango da ix funtzioa ken gx funtzioa, bai? Oneri dituko deutzagu aurrekoaren gandik desberdintzearen h'. Orduan, hau izango litzateke bi ken bat ken x berbi eta honek ematen du bat gehi x berbi, bai? Orduan, bigarren eremu honen asalera kalkulatzeko egin beharko duguna izango da bat gehi x berbiren integral mugatua bi ebaketa puntuen artean. Eta ebaketa puntu horiek dira minus errobi zati bi eta errobi zati bi. Integral mugatu honen emaitzak ematen du 7 errobi zati 6. Honek hau izango litzateke bigarren eremuaren asalera, bai? Horregaitik jarri diogu hemen unitate karratu. Eta orain kalkulatzera goaz hirugarren eremuaren asalera. Hirugarren eremua izango litzateke hemen daukagun zati hau, bai? Orduan, zati hau ikusten dugu mugatuta dagoela ix funtzioagatik eta fx funtzioagatik. Orduan, orain egin beharko dugu bi hauen arteko kenketa, bai? Ix ken fx funtzioa. Hau da lehenengo eremua kalkulatu dugunean egin dugun kenketa bardina, horregaitik oneri ere deitu aldiogu hx, bai? Bueno, orduan, kendurak ematen du bi ken x berbi, eta orduan, hirugarren eremuaren asalerak kalkulatzeko egin beharko genduan bi ken x berbiren integral mugatua, errobi zati bi eta errobi puntuen artean, bai? Bueno, honek direlako c eta d ebaketa puntuak. Eta integral mugatu honen emaitza izango litzateke 5 errobi zati 12. Hau izango da hirugarren eremuko asalera, bai? Orduan orain badaukagunez eremu bakoitzaren asalera, eremu guztiaren asalera totala kalkulatzeko egin beharko duguna izango da, hiru asalera hauek gehitu. Orduan, hiru asalerak gehitzen baldin baditugu, ikusiko duzu ematen duela 2 errobi unitate karratu, bai? Eta kalkulatu dugu eremu osoaren asalera totala.